Igande honetan, pozik ospatu dugu Corpus Christi eguna gure jubileo urtean, Eukaristian Kristoren presentzia bizia azpimarratuz. Egun berdinean, Caritas Gipuzkoak bere jubileu keinua aurkeztu du, etxebizitza duina izatearen aukera azpimarratuz. Igandean amaitu zen ibilaldia jubileo elizetan barrena, gure eliz barrutiaren 75 urte aurrena, ospatzeko jubileo bikoitz honetarako bereiziki antolatua. Arantzazutik Artzainona katedralera egindako 4 eguneko erromesaldiak, Elizbarrutiaren elkartea indartu du fede eta komunitate une sakonak eskainiz, meza hunkigarri batekin amaituz katedralean. On Fernando Prado Gotzainaren Urguleko Jesusen bihotzaren inguruko gutuna parrokietan, Artzainona katedralean eta Urgul monumentuan bezalako leku garrantzitsuetan banatzen ari da. On Luis Arguellok, Espainiako Gotzainen batzarraren presidenteak eta Valladolidko artzapezpikuak Artzainona katedralean Frantzisko Aita Santuaren Dilexit Nos entziklikari buruzko hitzaldia eman du.